Hemen dago Elizaleko labur handia. Nik Anitna, Ni Unaina, ni Katalina, ni Akinaz, ni Ekina, ni Dayana, ni Enarana, ni Elaionaiz, ni Alena. Eta Elizaleko labukaia. Espero dugu gustatzea eta disfrutatzea. Kaixo berriro, nik Kaitalinaz eta hemen dakagu Madalen Soro pilotalekoa. Nik eskertuko nuke. Hemen dakagu Madalen Soro pilotalekoa eta erabiltzen da pelotan ibiltzeko eta palan ibiltzeko zare bai, kirolak egiteko. Eta hemen ditugu pelotarian argazkiak. Ane Rimas eta Andoni Ugale. Eta jende asko juten da partidotara. Hau da kirolegia, Elizalekoa. Eta kirol asko egiteko aukera dago. Eta Elor Soro biltzena eta jende asko zuten. Hau urratz dena gauza asko. Daude salgai. Eskolarako gauzak, kantinak, aterriak, gauza asko irtengarriak daude. Arategia nago hemen ikastola onuan. Arabiaz gain beste gauza asko daude, maionesa, txorizua eta horako gauzak, eta bai, oso goxo ateratzen. Oiartzungo farmazia plazan dago. Oiartzunen farmazia gutxi daude eta jende gehiena. Area joaten da botikak erosten. Hau da Elizaleko Oiartzun ambulategia eta Madalen Soro frontoian onduan do eta jende asko jotzen da. Eta gero, Madalen Soro goian do Ipatiaren lorategia eta parke normal bat da eta defentzeko parte bat da. Parque
jende asko joaten da. Eta parke lasai bada. Eta hori txarak. Hori parke diferentia. Eta hemen ditugu izena. Bata Ibargain hemen esan duguna. Bestia Hortzak ikastolakoan. Bestia kiroldegian ondoko bat. Ipatia beste bat, esan duguna. Eta Euskal Herri plazako parkea ere. Eta Elizalde ikastetxeko gutzi. Ikatean lan egiten du. Duen lekua da. Eta udaltzaingoek lan egiten dute. Hori da, San Esteban Eliza, Intzen Amasigaren mendian, eta Eliza Matiko. Liburutegia, liburua hartzeko eta irakurtzeko. Eta leku isila da. Taxibusa jendea eramateko da. Eta xorrola karrika gurutze tarrak batek pasatzen ez den garraio bat da. Gure izan zeguten. Arra bat, gehiago izan ziaten. Nik uste dut taxibusa dela xorrola pasatzen ez den auzoetara iristen dena. Eta orduan taxibusa joten da karrika ergoin eta gurutzera eta xorrolak aldiz egiten ditu gainontzeko auzo guztiak lotu. Tarraguara joaten da. Taxibusa pasatzen da, bendik anola Elizaldetik. Noski, Elizalden dakata beste parada, ez? Bai. Plazan. Eta beste zerbitzu interesgarria Oiartzun euskaltegian euskara ikasten da eta plazaz ondoan dago. Liburutegian ematen dituzte euskara ikasteko eta oso aplar ikasten da. Antzerri ikastola plaza horik antzertu eta jende asko juten da gauza asko ikastean. Eta 2016an, 2017an aurten 50 urte zitzioan. Oiartzungo irratian, grabatzen diren gauza irratian ateratzen dira. Gauza
Batzungo ludoteka, plazan ondo, eta araska izena daka, eta ume asko duten. Hau da Oiartzungo zarretxia, zarrak duten dira. Ta hemen do Kastroko iturria horatzean. Ta aspaldikoa da, askotxu. Ta ura botatzen du alde guztitatikan. Uronak. Minon gero beko putzuluan dona txarra da. Pues que el día que quieras. Hau